jendea alkizatikan animo goiari eutxi. Buru gogorrak gara gu hemen eta ez ez bela etxi. Mundu osoa txertoaren zai, Pfizer zeneka Moderna. Baina hemengo giro ederrau, ez alda txerto onena. Santa Ageda eskean, aurten gu triste etxean, ea berriro juntatzen geran danok datorren urtean. Santa eskerako birusak ere ez gaitu utzi gutu, aurten ere ez dezala ezer gure ohitura apurtu. Santa Ageda bezpera hontan bakartzera behartuak, era batera edo bestera jarrai dezala kantua. Virus honekin zaila daukagu aurkitzen gure irteera, kopla hauekin senda dezagun COVIDaren egoera. Aurten ez dugu baserri bueltan juten galduko arima, Santa Eskia bideo bidez eta PayPalez propina. Santa Ageda gaurko namazan kopla eder bat kantatuz, COVID-a egon arren oizuraz zarreta honak mantenduz. Bello Josepe eta Bernandala bailara jarri da gorri, gonbidatu nahi zaituzteu baina ezin zerate etorri. Santa Agedan etxerik ertxe ibiltzeko endreduak, ari bularrak moztu zizkaten ta guri berriz eguak.